Ara, telefonua, baina norrete da? Oraindik ez da saioaren ordua. Mari Maistra bai esan? Mertxe! Baina zen hau! Nire zorionak! Belarriak odoletan dauzkat. Nire zorionak. Alakorik kasian oren antiojo beltzen izenean. Nire zorionak. Zenbat disgustu ere bada. Ara, Mertxe. Modu asko dauzkazu esateko. Batetik, esan dezakezu. Zure urte betetzea da. Zure eguna da, Mari Maistra. Urteak betetzen dituzu. Baina zure zorionak! Ai, ene bada, Mertxe, mesedez! En fin, dena den. Eskerrik asko, gogoretzagatik, Bai, nire eguna da. Urte bete dut zuekin. Hala da, lagunok. Eta, ezaztu, berdin segitzen dugu, euskararik onena egiten dena. Eta orain kantu pixka bat. Zorionak niri, zorionak niri, zorionak Mari Maistra, zorionak beti. Agur lagunok.